Nafarroa da pobrezia tasa gehien jaitsi den bigarren komunitatea 12,2 kokatu baita. Nafarroko Ospitale Unibertsitarioan azken belaunaldiko angiografo bat jarri dute, doaitasun tratamentuetarako segurtasuna hobetu eta ospitaleratze denbora murriztearren. Benito Meniko egoeraren hobetzea enpresaren 1,5 milioiko mozkinekin finantzatzea eskatu dute langileek. Elduden astelenean hasiko da Queer Cinema 6 asteleneko zine tematikoa Zibibos Iturraman sexu eta genero aniztasunari buruzko edukekin. Indarkeria matxistaren aurkako plataformak Sanferminetako eraso sexisten aurkako protokoloaren berrikuspena aurkeztu du. Gaur hortzirala Venezuelako egoerari buruzko solasaldia eskainiko du Eneko Konpainsek Lesakan. Nafarroan 2028an pobrezia arriskuan dauden personen 1,1 puntu jaitsi zen eta 1,12 da. Adierazle horretan jaitsiera handiena izan duen bigarren komunitatea Foru komunitatea izan da, eta tasarik txikiena izan duen 3. Euskadiren 9,3 eta Balear Uharteen 11,6 atzetik. Estadistikako Instituto Nazionalak argitaratutako azken bizi baldintzen inkestaren datuen arabera. Pobreziaren arriskua tasaz gain inkestak tasa neurtzen du, hau da, pobrezia arriskua eta edo gizarte bazterketako arriskua neurtzen duena, eta Nafarroan 2028an 1,6 izan da, aurreko urtean baino 1,8 puntu txikiagoa. Horren ondorioz, Nafarroa tasa hori gehien jaitsi den 2. erkidegoa eta tasa gutxieneko 3. izatera iritsi da. Estatuko batez bestekoa 1,25 da. Nafarroko Gobernuko Eskubide Sozialetako Ekonomia Sozial eta Enplegu Kontseilaria Carmen Maeztuk positibotzat jo ditu emaitzak eta honela adierazi du. Nafarroak erakusten du pobrezia murriztu daitekela asmo handiko politika publikoak garatzen badira. Aurrera goaz, personen aldeko apustu garbia dagoelako. Ildo horretan, Maeztu kontseilaria gehitu du, adierazlek bilakaera positiboa dutela enpleguari eta babes sozialari esker. Pobreziaren kontrako palanka gisa funtzionatzen dutelako. Fernando Domínguez osasun kontseilaria Nafarroko Ospitale Unibertsitarioko erradiologia baskular eta interbentzionistako unitatean instalatutako angiografia gela berrian izan da. Angiografo berriak mugimendu gaitasun aurreratuak, irudik kalitate handiagoa eta azken teknologiako prozesamendu eskaintzen ditu. Horrela, doitasunezko tratamentuak modu inbadiatzaile txikienean eta orbainik gabe egiteko aukera ematen du. Ondorioz, pazienteak azkarrago sentatzen dira eta ospitaleratzeko denbora gutxiago behar izaten dute. Ekipamentu berriarekin aurreko plano bakarreko angiografoa ordezkatuko da, duela 12 urtetik martxan dagoena. Kontseilariak adierazi duenez ekipo berri hau gehituko zaio 2023an erosietako bertze angiografo biplano bati, eta horrela, Nafarroako Ospitale Unibertsitarioa Espainian teknologikoki ondoen hornitutako unitatetako bat izango da. Azken belaunaldiko 2 angiografia gela izango ditu eta zehaztasun handiagoaz ez ezik erradiazio dosi txikiagoa eskainiko dutenez pazientei segurtasun handiagoa emango die. Erradiologia baskularrak eta interbentzionistak naiz neuroerradiologia interbentzionistak tratamentu zehatzak kirurgia irekirik gabe egiteko aukera ematen dute, prozedura gehienetan anestesia lokala erabiliz eta osatzeko denborak eta ospitaleko egonaldiak murriztuz. Horren barruan sartzen da iktusa izan duten pazienten tratamentua edo odoluste arterial aktiboak eta hainbat patologia onkologiko dituztenena. Elizondoko osasun mentaleko Benito Meniz zentroko langilek urtebete baino gehiago daramate lan gatazkan eta 134 greba egin dituzte dagoeneko zainketa lana aitortzearen alde eta lan baldintza guztiz prekarioak hobetzeko.
Azken egunotan Hermanas Hospitalarias Fundazioak zentroa kudeatzen duen erakundeak hainbat jakinarazpen zabaldu ditu. Hoietan dioenez, plantillaren aldarrikapenak bere gain hartzeak plazaren kostua urtean 5.000 euro handitzea ekarriko luke, eta igoera horrek erabiltzaile bakoitzaren hileroko kuota 450 euro haztea suposatuko luke. Ela sindikatuak dioenez, enpresa gezurretan ari da erabiltzaileentzako kostuen igoerari buruz eta gainera ez du aipatzen 2023an Hermanas Hospitalarias Fundazioak 567.782 euroko emaitza lortu zuela ohiko jardueran, eta 2020tik 2023ra 1.456.000 euro bideratu zirela kongregaziora. Enpresa horrek diru publikoaren kontura izan dituen onurak esku pribatuetara joan dira, lan baldintzak eta zerbitzuaren kalitatea hobetu beharrean, adierazten du Ela sindikatuko prentsa oharrak. Langileen aldarrikapenak ez dira neurriz kanpokoak, plantillak urteko 22.400 euro gordineko soldata eskatzen du eta ez da aparteko zifra, soldata hobekuntzekin batera. Langilek zerbitzuaren kalitatea eta erabiltzaileentzako arreta hobetzeko neurriak planteatu dituzte, baina enpresak ez ditu proposamen horiek kontuan hartu. Egoera horrek agerian uzten ditu berriz ere Nafarroko gobernuak duen azpikontratazioa ereduaren gabezia larriak. Eredu horrek lehentasun ematen die enpresen onurei zerbitzuari berari baino. Gainera, bereziki larria da enpresak gatazka familien gain jartzen duen bitartean, gobernuak ezer egin gabe eta diru publikoarekin sostengatutako zerbitzu baten duen erantzunkizuna bere gain hartu gabe jarraitzea, adierazten du Ela sindikatuak bidalitako prentsa oharrak. Pasibotasun horrek langileak prekarizatzen dituen zerbitzua murrizten duen eta familiak mehatxatzen dituen enpresaren alde jartzen du gobernua. Elizondoko Benito Meni zentroko langileok 134 greba egun daramatzagu lan baldintzak eta osasun mentaleko zerbitzua hobetzeko, eta enpresak familiei 450 euroko kuotaren igoerarekin egin dien mehatxuari erantzun nahi diogu. Erabiltzaileen familiak gure alde daude, eta horregatik daude hemen prentsaurreko honetan. Lotsagarria da kuota igotzea mehatxua egitea. Enpresa 3 urteetan 1,5 milioirekin geratu den bitartean. Eta gainera, gezurra da baldintzak hobetzearen kostua kuotetara gehituko denik, itundutako zentroa delako eta diru publikoarekin sostengatzen delako. Azkenik, Nafarroako gobernuari eskatzen diogu bere gain har dezala zerbitzu honetan duen ardura. Bere isiltasuna ez da neutrala. Langileak prekarizatzen dituen, familiak mehatxatzen dituen eta zerbitzua murrizten duen enpresaren alde dago. Astelehen honetan hasiko da Zibibox Iturraman Queer Zinema, Arrotu Iruñeko udalaren LGTBI informazio, eskubideen sustapen eta partaidetza zerbitzuaren zinemarako eta eztabaidarako proposamena. Proiekzio ziklo hau 18 urtetik gorakoentzako dago aurreikusita eta sexu eta genero aniztasunari lotutako edukiak jorratzen ditu. Otsaila eta maiatza bitartean izango da eta 3 film, 2 film dokumental eta labur metrai bat erakutsiko dira. Lehen saioa datorren astelehenean izango da otsailaren 9an bertan Happy Together filma proiektatuko da. Argentinan girotutako homosexualitateari buruzko drama erromantikoa eta poetikoa da. Eta Cannesen zuzendari onenaren saria irabazi zuen Wong Kar-wai errealizadorentzat. Sarrera debalde da, baina lekua erreserbatu behar da 010 herritarren arretarako telefonoan edo 948-42-0100 zenbakian. Zibibox zentroetan edo webkoitza pamplonaeskultura.es webgunean. Ziklo hau Juan Arteaga Bilar, kazetari, irakasle eta kultur kudeatzaileak koordinatzen du eta bere helburua LGTBI zinemak eskaintzen dituen eta hainbat ahots, genero eta estilo zinematografikotatik eskaintzen dituen begiraden aberastasuna eta aniztasuna islatzen da. Aniztasun identitarioa, afektiboa
eta sexuala ospatzeko, eta desberdintasunaren inguruko aurre iritziak desmuntatzeko. Astelehenean hasiko da dena iaz 4 film izan zituen zikloaren 2. edizioa da. Indarkeria matxistaren aurkako plataformak Sanferminetako eroso sexisten aurkako protokoloaren berrikuspena aurkeztu du. Kenia Cordero plataformako kidearen master amaierako lana da berrikuspena, eta Iruñeko jaigunetan eraso sexisten aurkako protokoloa ikuspegi feministatik eta genero ikuspegitik aztertzea proposatzen du. Modu akademikoan lagundu nahi du mugimendu feministak eta herri mugimenduak bultzatutako protokoloaren berrikuspen eta birdefinizio kolektiboaren fasean, ikuspegi integral batean oinarritutako hobekuntza proposamenak eta gomendioak identifikatuz. Egileak indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformarekin duen konpromisoa militantetik abiatzen da ikerketa eta protokoloak gailu eraldatzaile gisa dituen zentzuari, mugei eta aukerei buruzko hausnarketa prozesu kolektibo baten barruan kokatzen da. Ikerketak ondorioztatzen du protokoloa tresna arrakastatsua izan dela, mugarri izan zen, baina premiazko egokitzapena eskatzen du egungo testuinguruan tresna bizia politikoa eta eraginkorra izaten jarraitzeko. Lesakako Arrano elkarteak Venezuela eta orain zer izenburupean solasaldia antolatu du. Eneko Konpains Euskal Herriko Unibertsitateko Konstituzio Zuzenbide irakaslea eta sortuko militantea izanen da hizlaria eta arratsaldeko 7 hasiko da. Bagatoz ikasleak, bagatoz gurasoak, bagatoz profesionalak. Bagatoz Euskal Herri osotik autoeraketaren bidez, hezkuntza proiektu herritarra lantzera. Ikastolak, bagatoz Indarberriz. Bazatoz? Elizondon Santiago Karrika 15ean Anzabal Inmobiliaria. Pisu apartamentu berri eta 2. eskukoen salmenta, lur sailak eraikitzeko pres. Anzabalen Zuritz aseguroak. Etxe bizitza, auto, komerzio, landaetxeen aseguroak. Urtean unitzetako bermea eta konfidantza osoko zerbitzua eskaintzen duen aseguroa. Informa zaite Anzabal Agentzia Santiago Karrikan Elizondon.